ontzia lana da lehenbiziko bukaera bat, trilogia baten bukaera. Eta guretzako hori asko da, eta handia da, gaur ospakizun bada guretzako. 3 urte zen dira, 3 urte luze, eta gainera gauzak ez dira garbi egon. Bueno, garbi izan ditugu, baina askotan laguntza pizket ere bera izan dugu, aurrera joateko. Dena den emaitza hemen dago, ontziak hemen dago, eta zuen kideren bati esaten nion bezala, aurreko urtean, papera eta kartoiarekin, esaten genion, nola, galetzen zian, egin zazu balorazio bat trilogiarena, eta esaten nion. Ez dut balorazioak egingo, azkeneko lana izan arte. Eta azkeneko lana izango da balorazioa, ezta? Era temerario batez. Bueno, esan dezakegu lasai, hau dela Kerobiak egin duen lanik hobeena. Askotan artistek eta taldeek beti berdina diote, ez? Lan bat argitaratzen dutenean. Baina oraingo honetan behintzat, uste dut, sakonki, uste dut, hala dela. Ontziak dira, enbases. Enbases dira, baina euskaraz badokak beste konotazio bat, ez da. Ontziak es el propio envase, pero ontziak de nave espacial, ontziak de barco, ontziak de eso, no? Eta horre joko asko mandigu, niri bentsat joko handia mandit, letrak egiteko eta historiak sortzeko, ez da. Oso historia, diska honetan, kiza ja, aurrera goitzen dugu letri buruz ez, baina oso historia celebreak kontatu dira, ez? Epa daude bidai batzu, bai, egia da, oso rekurrentea da, Azkenan, estatikak berak ez duelako zer esaten, arrazki batek berez ez du zer esaten. Eta orduan, mugimenduak berak, bidaiak, alde batetik bestera mugitzeak, horri dakarren ese cambio de tu entorno, no? Hori da, importante eta interesantea, ez? Horregatik, bai oso rekurrentea da, Horitzen ez oso eskargoten, hori izan zen klabetako bat, bidaia berez. Genioen, oso eskargotek, bidai bat egin zuela, eta horren inguruan sortzen zirela kantu guztiak, bai? Eta diskoz disko, bidaiak egon dira. Bidaiak, heriotza, ere bai, asesinatu asko egoten dira gure diskoetan. Esaten zigun Mikelek, Mikel Zorriak, bateriak, tera zituela, eta hori letrekin, zenbat erail agertzen ziren letretan, eta asko ziren. Ontziak dizkan hitz egiten dugu violentziari buruz, ezta? Genioen lehen zuekin hitz egiten nola tratamendua izan den pizkete berezia. Eta egiten duguna da apologia hutsa, violentziaren apologia hutsa. Hau da, justifikatzen dugu bat violentzia, precisamente ikusteko ateratzeko sentsazio, angustia sentsazio hori, ez? Zen askagarri izaten den, ez? Absurdoa eramatea besterik gabe. Diogo, eta beste baina errepikatuko dut, nola badagoen esaldi bat esaten duena, baina norbait erail nahi genuen bakarrik, eskubidea geneukan. Ez altzara oroitzen, pozoina ematen zigutela, esnea beharrean, ez? Esnea boteietan pozoina ematen zigutela. Ez duzu lertzen, ez? Bien, hola ere dira kantu desente. Zera batean, EP motzean egindako komposatutako diskoa da, besteak bezala, epilogorekin, gure beste proiektu paralelo batekin egon ginen lanean eta lan asko egin genuen, 3, eta orduan, gauzak, epeak ere murrizten joan ziren, eta momenturen batean pentsatu nuen nintzela gai izango komposatzeko diska berri bat, bakoitza baditu bere trukoak, eta, truko bat esango dut zen den, eta da, bakarrik adibidez, gitarraren afinazioa erabat aldatzea. Normalean, afinazioa min badin badago, orain, harmonia erabat aldatu, eskalaka aldatu, eta horrekin bakarrik, rekursoa da, nire rekurso bat. Eta, orduan, pare bat hilabatetan, komposatu ziren abestiak, maketa bat grabatu genuen, beti egiten dugun bezala, eta gero otsailetik maiatzarte pasa dugu Lorenzo Recordsen grabatzen. Aste burutan, festa burutan. Webgunean egongo
salgai, salgai baino gehiago deskarga libre dauka, denaren ordaindu daiteke ere bai, pagatu daiteke. Eta, berezitasun bat bezala, gaur hemen daude elkarren aretoan, eta ez da kasualitatea, baizik eta, bereik egingo dugulako aurten banaketa. Eta era berezi samar batekin. Lehenbiziko hilabete hau gaurtik hasita, hilabete baten buruan, bakarrik, diska fisikoa bakarrik dendetan, elkarren dendetan lortu daiteke. Aurrerago ja, beste egunetan ere egongo da. Disko hau ez da lehenbiziko entzunaldi baterako. Eta hori argi eta garbi daukat. Eta gaina proba ditut. Gure inguruko jendeak ere entzun izan du lehenbiziko aldiz disko osoa eta geratu da sentsazio arraro batekin. Eta denborarekin guztiok esan digute dela guk egin dugun laniko berena. Aurretik ez. Beraz, ez dut uste diskonek harrera efusibo bat izango duenik, frankamente. Importantena geratuko da segurazki memorian. Eta hori da importantena. Gure helburua haren da espektakulo bat sortzea. Horretarako iraietik aurrera hasiko gara jirarekin. Udan egingo duguna da prestatu espektakulo bat. Bere gauza guztiekin. Beraz, itxengo dugu eta ikusiko dugu nola desarrollatzen diren kantuak ere, segurazki aldaketa batzuk egongo dira eta... Entzun izan dugu, kerobia ja desagertu bertzela eta... hori, solbatzea argon dela eta holako gauzak eta... Gure gerra emateko gaude. Gure hurrengo handikapa, da esan bezala, espektakulo bat sortzea. Aurrerago ideiak badaude eta badaude asko gainera. Eta normalen izaten diren bezala ideia arraro samarrak izaten dira, badira ideia arraroak. Ja komentatuko ditu aurrerago.